aipatzen ari garela ongi etorriko zaigu aditu bat, zine kritikari bat, zine aditu bat gure ondoan izatea, lehendik ere ezagutzen dugu eta gaur berari etortzeko eskatu diogu. Gurekin hemen, biba Amaia García! Apa Amaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Amaia, zema pelikula ikusi dituzu? Ez dut kontatu, oraindik. Asko, ezta? Bai, nik uste 15 15 bat ikusi dituzu. Bai, uste bet. Orain arte ikusi dituzunetan, nork txunditu zaitu, nork gustatu zaizu gehiena? Neri Maspalomas. Maspalomas gustatu zaizu? Bai, asko. Bai, aukerak izango ditu urrezko maskorra irabazteko? Nik uste badaukala kompetentzia handia los domingosekin baita, gainera euskal ekoizpenak hor potente etorri dira urten. Baina, espero, Jose Ramon Soroizek saria jasotzen baldin badu, denok ospatu beharko genuken egun izango dela. Hori ere handia litzateke, ezta? Bai. Pelikulari ematen ez baiote... Mintzat berari. Jose Ramoni ematea, ezta? Bai. Bai. Bueno, gaur Euskal Zinemaren gala da. Hori da. Egun seinalatua, egun handia eta protagonista asko ikusiko ditugu bertako goltzan, Vitoria Eugenia momentu honetan. Hasiko gara, 5 sari nagusi banatuko dira, ekitaldi honetan, gala honetan, hasiko gara banaka sari horiek aipatzen. Bai. Ederki, lehenbizikoa aipatuko dugu, Los Aitasegatik Borja Kobeagak jasoko duen gidoi honenaren saria. Hori izango da, berari emango dioten saria. Bai. Zer diozu? Borjari buruz? Bueno, bai, pelikula bai. Niretzat oso divertigarren pelikula da. Badu bere... Bueno, nik uste 80garren hamarkadan jaio ginen ontzat badaukagula, ez? Pentsatu gure gurasoen inguruan zer egin zuten, zer egituko aukera dukizuten. Errekonozitzen dituzu? Aita horietan gurasoak errekonozitzen dituzu? Ez guztiz, baina bai pentsatzen dutela ez zirela garai errazak izan beraientzat, ez? Azkenean beraien sentimentuak azala eratzeko aukera gutxi edukizuten eta bueno, zuten egin zuten bere garaian eta pelikula oso divertigarria iruditzen zait eta bueno, sari nahiko merezitua eta gainera kontuan hartu behar da baita bere lana ez dela bakarrik Los Aitas, bere lana gainera gidoilari bezala toki askotan ikusi dugula eta gidoilari oso ona dela Borja Kobeaga. Eta beste sari bat, kasu honetan bultzada saria gaur arratsaldean emango dena Miren Gaztañagak, hori ere aktore ezaguna, berak jasoko du, izena berak esaten duen bezala bere karrerari beste bultzadatxo bat, bere interpretazio lan horri beste bultzadatxo bat emate aldera. Non kokatzen duzuzuk Miren Gaztañaga, Euskal Zinemagintzaren konstelazio horretan? Galdetu beharko genuke pixkat bultza, zergatik zer ikuste Gaztañaga ondo kokatuta dagoela, ez? Gure Euskal Zinemaren munduan, aurrek urtean azken erromantikoak gainera pelikularekin, bueno, niri bintzat txunditu egin zedan ja gelaien horrekin, asko gustatzen zait Miren Gaztañagaren lana, baina nik uste kokatu dezakagula, gainera estatu mailako zineman eta Euskal Zineman hor uztartzen den aktorea, eta kalitate oso honeko aktore eta bueno, nola ez merezita, ez? Edozen sari askotan izaten dira merezita, baina uste Miren Gaztañagak baduela merezitasun gehiago, gainera arazoak edukizitzun baita deklarazio batzuk gaizki ulertu zirelako bere garaian, eta bueno, aurrera egin ahal izan du bere lana, eta behintzat poztekoa baita, sari bat jaso ahal izatea. Gaur banatuko den beste sari bat, Arantxa Etxebarria zinegileak jasoko duena kasu honetan, La Infiltrada pelikulagatik, takileroena, ezta? Hau da, pelikula takileroena delako edo horregatik eman diote sari hau. Nola ikusten duzu pelikula hau edo zer iruditzen zaizu pelikula hau? Justo hau, ez zitzaian enbeste gustatu, kostatu zitzaian... Zergatik? Ez zitzaizun gustatu? Egia esan pixkat, hau ezak nola esan, guzti gabe. Baina nik ikusten dela bakarrik alde bat, ez? Osa, azkenean... etaren aurkako bidean gauza asko egon ziren eta bakarrik poliziaren hemen kasu honetan poliziak egindako gauzak agertzen dira pelikula honetan eta pixkat motz geratzen zait, pixkat ikusten dara bakarrik polizia direla eroiak eta ikuste baita gizarte zibila ere hor egontzala gauz asko egiten biolentziarekin amaitzeko. Eta, bueno, bezitzaian nahin beste gustatu, pixkat fantasia moduan ikusi nun, eta bai, takilero izan zala aitortu behar da, baina hortikan aurrera, niri bintzat ez zitzaian nahin beste gustatu. Aintzane Pérez de Palomarri beste sari bat emango diote, ohorezko sari emango diote kasu honetan, azken 20 urteotan esan dezagun EITB-en, pelikulen aukerak eta ekoizpengintza horretan egindako lanagatik.
Bai, ez nuen ezagutzen, ipatu behar da. Horretarako ere balio dute sari, Hori da. Itzalean dauen horiek argitara ateratzeko, Bai, eta gainera ITB-ren lana Euskal Zineman ere, bueno, oso garrantzitsua da, azkenean ekoizpen askorako dirua jartzea ere beharrezkoa da, azkenean zinema garestia da egitea, eta diruri gabe ezin da, eta bueno, uste baita horrelako figurak ez ezagunak direnak, baita Ester Garzia eman zaio saria, Donostia saria, eta ekoizlea da. Ekoizle mundu hori ez hain ezaguna izaten, eta alfombratan gutxiago ikusten dugu, hor da, bueno, baita postekoa horrelako, sariak baita ezagutzeko atzean, kameren atzean dagoen lan ikusteko. Egile berrien saria ere bai, hori Euskal Telebistako zuzendariak berak emango dio, egile berria kasu honetan Sara Fantova, Jone Batzuetan egindako pieza horregatik. Bilboko jaietan kokatzen den Jone Batzuetan pelikula. Aita, alaba, bi alaba, hobeto esan da, lagun arte bat, festak. Zer diozu pelikula honi buruz? Ikusteke daukadala, oraindik ezin izan dut ikusi, ze gainera estrenatu zen irailaren 12an, eta gogo asko dazkat ikusteko, baina justo baita zinemaldian proiektzioren bat ere egonda, Euskal Zinemaren atarian egon delako, baina ezin izan dut oraindik ikusi, orduan ikusteko gogoekin hori bai. Erki, bueno, izan genuen hemen zuzendaria bera, eta izango dugu berriz ere sari hau jaso eta gero elkarrezketatzeko aukera. Kuku txiki bat egiten ari zaigu, Maialen Artzailuz, gure Anderea, gure berri emaile berezia, eta uste dugu bakarren bat badukala aldamenean. Maialen, arratsaldeon aurrera nahi duzunean. Arratsaldeon Xabi, bai ikusten duzuen bezala enago bakarrik, saritu bat daukadalako hemen Miren Gaztañaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, saria handi bai jaso behar duzu, bultzada saria. Bai. Zure kideek nolaz baitere emandako horrek zer esan nahi du zuretzat? Oso berezia dela, oso goxua dela, oso ez dakit, maitasun handiko saria dela eta asko emozionatzen hauela. Oso eskertuta nago bai. Zaldia prest daukazu Miren? Holako idatzi bat egin dut, hola senzillua eta jazta. Nahikoa urduritasuna mantentzeakin eta aurre egiakin. Motx-motxa zerbait improvisatuko duzu ala? Ez, idatzia ekarri dut eta idatzi gero esango deia. Miren, zer esango zenuke gaur egun egiten dugun Euskal Zinemaz? Bueno, kalidadezko pelikula izugarriak azkagula esku artia momentu hauetan. Lehengunan Maspalomas ikusten egon ginean, Karmele, hainbat eta hainbat, Anekumen, pila bat daudela, eta nik ustot arroteko mokua dela. Maspalomas aipatu duzu, Miren, bertan ere ikusten zaitugu. Bai. Ez dakit, kritika oso ona ditu? Zer diozu, urrezko maskorra lortzeko moduan edo badago? Zalantzarik gabe badago. Gero, eman ala ez eman auskalo, ez? Baina badago, pelikula da ikustekoa da. Oso ederra da. Miren Gaztañaga, eskerrik asko gurekin izatearren, eta zorionak berriz ere, ongi pasa. Venga. Hementxe ikusten duzuen bezala Miren Gaztañaga gurekin izan dugu, eta protagonista gehiago hurbiltzen zaizkigun pixkanaka. Eskerrik asko, Maialen, gero arte Miren Gaztañaga bultzada saria, eta ikusi dugun moduan, festival honetan edo zinemaldi honetan, pelikula batean baino gehiagotan bere presentzia ere nabarmentzen da. Emakumea handi bat, esan duzu beragatik nahikoa, baina ondo merezitako saria. Bai, hala da, eta egia da Maspalomasen agertzen dela, gainera pertsonaineko berezia dauka, eta nik uste merezitako saria dela zalantzari gabe. Beste pelikula ezagun bat, denon garunetan hiltzatuta geratu zena, Aupa Etxebeste pelikula da, ezta? Aurten gainera 20. urte urrena ere badu pelikula horrek, eta zuzendariak Asier Altuna eta Telmo Esnarek gaurko gala horretan, baita ere zinemira saria jasoko dute, ibilbide oso handia egin duten eta egiten ari diren bi pertsona. Ni gainera uste eta Aupa Etxebestek bai aldatu zuela Euskal Zinemaren paradigma, ez? Bapaten ikusi genuen horrelako pelikula bat, denok barre egiteko aukera edukik genuen pelikula horrekin, eta zenbat alditan ETBn errepikatu den baita pelikula hori, eta nik uste gero beraiek bere ibilbidea batera eta bananduta egin dute, baina beti egon dira binomio horretan, ez? Batera lan egiteko bide horretan, eta gainera Asier Altunaren azkeneko lana ere Karmele aurten ere Donostiako Zinemaldian ikusteko aukera dugu, hau da hasi sortu zen lan hori aurrera eramateko aukera duki dute beti eta kalitatezko lanarekin beti. Garbine, Euskal Zinema jarraitzen duzu, ikusten duzu moduan izen pila bat aipatu ditugu, sari pila bat banatuko dira gaur arratsaldean, Aupa Etxebeste bera ere mugarri bat izan da Euskal Zinema egintzan, eta pixkanaka
ugaritzen goaz, edo haunditzen ari garela esan daiteke, ezta? Bai, hoi argi dago, egia esan nik jarraitzen dut, baino edabidetan zineman oso gutxi, baino ez euskal zinema ez bestea, ez da. Egia esan ni oso zinezalea izan naiz, nintzen, oso, baino gero, matasuna eta olako ja beste bete beharrak euskala, utzi nion zinemari. Eta oain gutxitan joaten naiz, azkenean dalako sartzea toki itxibarroan eta nahiko itxitagoten naiz ni etxean eta lantokian. Beraz, baino jarraitzen ditut albisteak, jarraitzen ez bakarrikan zinemaldian, baizik eta bestela ere bai, nik normalen irakurtzen ditut egunkariak eta nahita ez, baino kasu honetan nahita, eta entzuten dut irratia ere bai, eta orduan nahita ez, baino nahita, jarraitzen dut. Baino egia esan, gazte jende hauek, aktore eta aktoresa berri gazte hauek esan ez ditut ezagutzen. Eta ez dituzke ezagutuko kalean ikusita ere sentitzen ez, baino horrela da. Hoi gertatzen zait. Pixkanaka joan gora denok elkar ezagutzen, Daniel. Ze pelikula ikusteko irrikitan zaudezu? Irrikitan benetan nago trailerra ikusi ondoren, Maspalomas ikusteko. Bai, badakit badagoela sesgo bat, zezkenean LGBTQ kolektiboaren lentean zehar kontaturiko historio bat da, baina benetan uste dut, eta hau bakarrik minutut erdi ikusi ondoren, baina uste dut badela oso erretratu gordin eta sentibera bat, nola violentzia hauek, nola zailtasuna inbeste egon diren historian zehar disidentziarako, eta nola zailtasun honen instituzionalen biktimek sortu dituzte haien biktima propioak zezkenian zailtasun asko daude, eta violentzia honen zikloa amaitzearen responsabilidadia batzutan geuria bera dela, eta ez dakit izugarrizko sentimendu mordo bat piztu dit barruan, hasi ikusi nahi dut. Armairutik ateratzearen prozesu hori gogorra da, ezta? Eta behin aterata gero berriz barrura itzultzearena, ze pelikulak hori jartzen du erdigunean, ezta? Bai, eta ez bakarrik hori, baizik eta zergatik atera behar, edo zergatik sartu behar berriro, edo nola afektatzen dira nire inguruko jendeari nik maite dudana, zergatik daude triste, ez da nire kulpa, badakitzu daude galdera asko oso pertinenteak ondikan erantzuteke daudela. Ojala ez egotea, baina ondikan erantzuteke daudela. Eta baditut gogoak ikusteko pelikulak ematen dien erantzuna. Bikain, 6:07 minutu zuzenean, Jon Gomez Garai, Arratsaldeon, ze kontatzen diguzu, nor daukazu aldan benean ego, ze esan behar diguzu, Arratsaldeon. Arratsaldeon, une honetan ez dago inor fotokolean, leira, Sara Kozar dago, une honetan, hortxe fotokolean, aurrean ditu argazkilari, kameralari guztiak, eta okerrez banago, agian gure kide Maialenek, gure gaurko erreportari bereziak izango du, Sara elkarrizketatzeko aukera. Ia bera, hitzaren zentzurik onenean, bera momentutxo baten baitzeko aukera dugun, eta Maialen zugana bidaltzen dugun. Eta hemendik ikusten ari naiz, igotzen ari direla, Victoria Eugeniako antzokian gaude, duda gabe, zuzenean gaude, Maialenen gana doa, une honetan, Sara Kozarre, eta laster hemendik ikusten ari naiz, Nerea Mazo, Jon Elazpiur, Lara Izagirre, aurpegi ezagun pile bat, gero berriz ere, paso eskatu behar dizuegu, bertatik Victoria Eugeniako fotokoletik, gero arte. Jon Gomez Garai, eskerrik asko, ikusi dugun bezala, Sara Kozar, Maialena balin badoa, orain Maialenekin egon beharko luke. Maialen Artzailuz, Arratsaldeon, eta zurekin dago, magia, zuzenean. Bai, hementxe Jon Gomez Garai bidaliz eta Sara Kozar hementxe dago. Eta Sara, esan didazu, lasai zaudela gutxi gora bera. Bueno, espero nuena, baina lasaiago nagoela. Espero nuen asko zorduriago egotea, eta momentuz, orain, nahiko ondo sentitzen naiz. Aber gero ia momentu iristen denean, ze pasatzean hemen barrutik, baina, nahiko ondo, nik uste dut ondo. Gala aurkeztea tokatzen zaizu, dantzatu egin behar duzu, kantatu egin behar duzu horrelakorik ezerrez? Zorionez? Ez. Ondo lago duta zaude, Joseba Paulazarekin, orain galdu egin dugu, hori ere egia da, Dagoen, zakin duen dagoen, bere bila jubarko edo orain. Espero dut iristea zazpitako, bestela, malo. Eta zure parean izango dituzu zure lankideak, artista hundiak, aktore hundiak, hori zer da, errazagoa, zailagoa? Alde batetik presioa sentitzen dut,
lanbideko jendea dalako eta bar, baina gero beste alde batetik badakit hor dauden gehiena nire lagunak diela, eta nire alde daudela, eta orduan babes hori sentitzen dut ere hor azpitik, oseake, ondo. Sara, amaitzeko, entxegoak zer moduz joan dira? Bueno, gaur entxegatu dugu. Eta, bueno, pues, eistu, porque gauza asko pasa behar digalan, ez dakit kontotu daiteke ez, baina bi abesti daude, talde batenak, ez dakit jadakizuten. Guk oraindik ez dakigu zer, Sara? Ez esango azpare. Eta orduan, nahiko gala, gauza asko hortatzen dira gala honetan, orduan gure tartea ez da horrenbesteko izan, baina, bueno, ondo. Bueno, oso ongi, 10:00 aurrera, eta baten ikusiela izango da, Sara. Galdu. Mil esker. Zuei. Eta sorte hon. Eskerrik asko. Maialen, eskerrik asko, Maialen eta Sara, eta zorte hon, Sara Kozar ere, aktore bikaina, bere ere, pelikula batean baino gehiagotan, zinemaldi honetan, eta beste proiektu askotan oso presente ikusiko duguna. Eta zinearekin jarraituko dugu, badakizuen dola, Donostiako zinemaldiak baduen bere klasikoak izeneko atala, iaz adibidez, Tasiorekin izugarri gozatu genuen, urten, pieza berri gehiago sartu dira klasiko hoietan, lau aipatuko ditugu, 100 metro, Zergatik Panpox, 16. nahi danez, eta oraingoz izengabe pelikula horiek zahar berritu egin dituzte eta zinemaldian ikusteko aukera izango dugu eta gurekin da pelikula horien zahar berritze horretan Euskal Filmotekako ordezkari bat, biba Jon López Barrena. Haupa Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko. Lau izenburu aipatu ditugu. Nola egiten da, nola hartzen da Zergatik Panpox edo 100 metro edo horrelako pelikula zahar bat, eta nola berriztatzen da, nola berritzen da horrelako pelikula bat? Prozesu luzea da. Lehenik eta behin, hasteko, pelikula bat zaharberritu ahal izateko, pelikula hori modu egokian kontserbatu behar izan da. Orduan, loreak botako bizkio gure erakundeari, eta, filmategiok ez gurea bakarrik, bezik eta mundu guztiko filmategiok egiten dugun lana horretan datza, ez, den horri batetan, hau da, etorkizunera begira, pelikulak, edo duela 100 urte, edo duela 40 urte, kasu honetan bezala egindako pelikulak ondo kontserbatzea. Gero egin behar dena da, ikerketa lan sakon bat, eta ikusi pelikula horien materialeak non dauden gordeta. Ze filmategitan, ze artxibotan, guk horrela egin genuen, horrelako ikerketa lan bat, ikusi genuen, nahiko ondo kontserbatuta zeudela kasu honetan negatiboak, pelikula horiek gogoratu, formatu analogikoan, fotokimikoan egin zirela, 35 mm, eta negatiboak lortu genituen, eta, gero lehiaketa publiko bat egin zen zenbait laborategiren artean, eta, guk aukeratu genuen Bolonian, Imaginary Robot aitzen den laborategi batetan, bertan egitea zaharberritzelana, iaz Tasiorekin egin genuena bezala. Eta Bolonia aipatu duzula oso politia izan omen zen harako bidaia hori, ezta? Batez ere sortzaileekin eta zuzendariekin partekatzeko aukera izan zen utelako hori. Bai, behin zaharberritzelana, pelikulak digitalizatu egiten dira, eta digitalki egiten da zaharberritzelana, eta azkeneko ikutuak eta egiteko, egokiena da zuzendariekin bertara joatea. Kasu honetan, zorionez, lau zuzendariak bizirik daude, beraiekin uztaila hasieran egin genuen horrelako astebeteko bidaitxo bat bertako laborategira, eta oso polita izan zen, beraiek ere oso eskartuta ikusi genituen, duela 40 urte egindako lan bat gaur egun berriz bizitza hartzeak, edo bigarren bizitza bat hartzeak, garrantzia handia du guretzat bereziki, eta gero beraien poza eta ilusioa ikustea ere oso polita izan zen. Filmotekak kasu honetan EITB-rekin eta zinemaldiarekin elkarlan bat egiten duzue. Behin, amaierako produktu hori aurrean zeukatenean, zesan zuten zuzendariek edo aktoreek edo? Zuzendariekin egon ginen gu, eta zuzendariek, egia esan, gu uste genuen hasiera batean akats gehiago atako zituztela zaharberritzeari edo lanari, eta oso gutxi atazizkietan, hau da, pelikulak nahiko ondo zeuden kontserbatuta, eta oso lan ona eginda zaharberritze lan horretan. Eta beraien, lehen esan dizudana, ilusio hori ikustea izan zen oso politia guretzat, beraiek ere ez zutelako gogoratzen zenbait pasarte edo... Asko pasadira. Bai, 40 urte, zehazki. Eta behar bada, izan daiteke pelikula hauentzat bigarren aukera bat, bere garaian merezi ainako aukera izan ez zuten pelikula horientzat bigarren aukera bat?
zalantzarik gabe. Nik uste bere garaian pelikula hauek zinetan estrenatu ziren, baina horrelako iraupen arraro xamarra dute, film ertainak dira, 50 minutuko iraupena dute, eta zine komertzial batetan ez da erraza hau proiektatzea. Orduan, orain telebistan adibidez, edo primeran plataforman ikusiko direnez, hemendik aurrera, behin zaberrituta eta behin estrenatuta hemen zinemaldian, nik uste dut, bigarren bizitza bat izan dezaketela, beste belaunaldi batek ere, edo beste belaunaldi batzuk ere ikusi ditzaketela pelikula hauek, eta askorentzat deskubrimentu ederrak izango direla. Amaia, zer diozuzuk, lau pelikula hauei buruz? Jo, bat, dut ikusi, baina ikusteko gogoekin, berarien zuten mentzate ikusteko gogoekin nagoz, zerrelako altxorrak ere berriro ikusteko, edo berreskuratzeko aukera hori beti da polita. Batez ere gure altxorra direlako. Gainera, Tasioren kasuan, oraindik ere eskariak jasotzen omen dituzue atzerritik pelikula bertan emititzeko. Bai. Tasio izan zen sekulako arrakasta, inoiz pentsatuko ez genuken arrakasta izan zuen zaberritzeak, munduko film klasikoen jaialdi hoberenetan egonda, Cannes, Lyonen, Bolonian bertan, Donostiako zinemaldian ere, eta geroztik, sekulako eskaera pila egonda, jende deskubritu egin du lehendabiziko aldiz Tasio, eta sorpresa izugarri izan da. Espero ezagun, agian beste maila batetan, baina lau pelikula hauekin ere gauza bera edo antzekoak gertatzen. Guk ere bauzkago gure Tasiok eta Tasiak horri ikatza egiten ari direnak Donostia inguru horretan. Jon Gomez Garai, zurekin goaz orain, arratsaldeon. Arratsaldeon lagunok, hau zoratzeko izaten ari da, zoramen gozoa izaten ari da, behiratu hemen dauzkagun lankideak, komunikabide desberdinetarako ari dira Sara Kozar ikusten ari gara une honetan, Sara Fantoa ikusten ari gara momentu horretan, hortxe, Gazteako lankideak ere, behira, Unai Iparragirre dago hemen, une honetan, Unairekin igandean egon ginen belodromoan, Maialen Arzaiuz beste aldean duzu, beragana joango zara, Unai? Gero berarekin aritzeko, tartetxo baten. Ni gauza bat esango izuet, biba zuek. Bibago eta biba. Gero arte, gozatu. Bueno, eta behira, etorri, behira nor dagoen orain une honetan fotokolean, Hortxe Nerea Mazo ikusten ari gara, ia zuzenean biba zuek entzako agurtzerik duen. Nerea, biba zuek entza, zuzenean, agur bat! Hortxe, Nerea Mazo, zuzenean, Virtuore Eugeniako fotokolean, Salmo Gozade, ondo, urduri! Oso urduriz! Gozatu! Eta oso pozik, pena euria, baina bueno, superondo pasatuko dugu. Hori da aktitudea, eskerrik asko Nerea! Bueno, lagunok, eskerrik asko ikusten ari zaite, zoramena izaten ari dau, aurpegi ezagun pila pasatzen ari denak Victoria Eugeniatik, gero gehiago ikusteko aukera izango du, gero arte! Eskerrik asko, Jon, eta Euskal Telebistako zuzendaria honezkero Maialenekin izango da. Maialen Arzaiuz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, hementxe nago, enago bakarrik, Unai Iparragirre, arratsaldeon? Arratsaldeon. Zer moduz, gustora hemen, alfombra gorrian esan behar nuen, baina non dago alfombra gorria, Unai? Alfombra gorria ia ez da gorria. Erabat, bustita dago, eta orain beste kolore bat hartu du, baina pasioa hementxe dago. Pasioa dago, hementxe dago, eta eske urtero berdina esaten dut, eta ez dara matzut urte asko hemen, baina egia da urtetik urtera igartzen dela Euskal Zinemarekiko pasioa, eta gaur, jende asko egon nahi duela Euskal Zinemaren ospakizun honetan. Beraz, oso emozionatuta. Esan duzu Euskal Zinemarekiko pasioa, EITBek lagundutako zinemaldia da hau, EITBek ikaragarri pelikula pilatan hartu du parte, gerozta gehiago? Bai, eta egia da, bidelagun sentitzen garela, azken finean, gauzazkotan Euskal Zinemaren munduak eta sektoriak eta Euskal Irrati Telebistak bat egiten dugulako, eta horietako bat oso garrantzitsua da, guretzat, Euskal izana, Euskal identitatea, gure hizkuntza, gure paisajeak, gure herrian ez ezik, gure mugitatik kanpo ere ezagutzera ematea oso garrantzitsua da. Eta Euskal Zinemak hilak tente jarri zaizkit. Egiten duten lanarekin,
hori da egiten dutena, ez? Euskal Herriaren embajadori dira kanpoan, eta gainera filmak euskaraz eginiz direnean gure hizkuntzare ezagutzera ematen dute, beraz oso polita dau. Bueno, eta gainera pentsatzen dugu Euskal Telebistak ere baduela bere zeregina hortan, Euskal Telebistatik pasatzen diren artista, aktore asko eta asko, gero noizbait pantalla handitan ikusten ditugu. Bai, eta uste dut bi aldetako bidaia dela, ez? Pantailan ikusten ditugun asko, telebistan ikusten ditugu, eta beste aldera ere bai. Azken finean Euskal Herria uste dut talentuan handia dela, baina herri txikia gara. Halere nire amak esate zuen askotan detaile txikiek eragina handia daukatela. Eta ez dakit, norbaiti eskutiko batzeak oso gauza txikia izan arren askotan esan nahi handia duela, eta uste dut Euskal Zinemak hori dela egiten duena, ez? Euskalduna pentsatzen du Euskal Zinema, Euskal Zinema da. Nik urte asko Londresen pasatu eta gero, nire lagun asko etor ziren Euskal Herrira bizitan, Euskal filmak ikusi zituztelako, ez? Orduan, pues bai, zorionak eta eskerrik asko Euskal Zinemaren munduari. Ba, Unai, mila esker zuri, eta orain segi lanera, hau lana baldin bada. Hau da lana, hau pasioa da. Mila esker, Unai. Venga, bai. Ba, ikusten duzuen bezala, hementxe protagonistak bata bestearen atzetik pasatzen ari dira, eta ea gehiago topatzen ditugun. Eskerrik asko Maialen eta aurrera goaz, 6:20 minutu, zuzenean Euskal Filmotekako zaharberritze arduradunarekin, Jon Lopez Barrenarekin hizketan ari gara. Aipatu ditugu lau klasiko Garbine, zuri luzatuko dizut orain galdera, zergatik Panpox, 16 nahi danez, 100 metro, oraingoz izen gabe, Euskal Literaturgintzako lau klasiko pantailara eramanak bere garaian, ezta? Zuk ere ezagutuko zenituen noski Perla hauek? Nik irakurritan euskan liburuak, eta gainea dana batez ere hiru horiek, zergatik Panpox, 16 nahi danez, eta 100 metro zean oso liburu garai hartan oso interesgarriak, eta kolpatu egin nintuztenak, ez da, ni behintzat kolpatu ninduen, bai 100 metro batez ere, eta baita ere 16 nahi danez, eta hor kontatzen den historia benetan da gordina, eta oso gogorra, ez da. Eta gero, izan nuen aukera ikusteko, 16 nahi danez hain zuzen ere, zineman, baino nire buruan, askoz ere, sartuago daukat liburua, filma baino egia esan. Irakurri nuelako aurretik. Eta normalean, ez ditut pelikulak ikusten liburua baldin badago, Lehenbizi liburu eta gero pelikula. Gaur horrela dabiltza, Joan etorrian Maialen daukagu hitzeske lagunok, Jone Laspiurrekin dagoelako Maialen Arzailoz, Maialen segi aurrera, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon berriz ere, Jone Laspiur daukat ondoan, gainera galdetu diote, ea lasai egotera datorren edo lan pixka bat egitera datorren, eta Jone, arratsaldeon lan pixka bat egin behar duzu. Bai, aurten ea begultza saria emango ezkepa errastirekin batera, eta hemen txagaude. Bueno, momentuz, Karmele pelikulan ikusten zaitugu, EITBek lagundutako Karmele pelikulan, eta esan digute oso berezia izan dela zuretzat. Bai, oso emozionala izan zen, estreno oso polita, jende baita harripia dezinguratua, gaina Karmele eta Txominen familiakideak ere etorrizken, orduan oso berezia izan zen. Zure aitona mone, zure arbaso ez asko gogoratu omen zara. Asko. Bai, oso presente ditut. Azkenan, haien garaia izan zen, ez? Haiei bizitzea tokatu zitzaiena, guk ez dugu aksesua eukiagian historioietara eta ez, generazionalki, eta opari bat izan da, apur bat garai hortara bidaiatu alizatea. Eta Asier Altunak zuzendutako filma da, gaur zinemira saria jasoko du Telmorekin batera, esan egia, Jone, zer mozko zuzendaria da. Izugarri ona, bai, eta oso etxekoa, oso gironean, egin dugu lan, oso familiarra izan da guztia, eta zuzendari fina da, gauzak argi dauzkala esan daiteke, eta hori askotan eskertu egiten da, orduan oso gustura egon gara. Jone, amaitzeko, hemen profesional asko daude, Norekin lan egitea gustatuko litzaizuk, Moriartitarrekin izugarri. Mira, amua botata dago. Hortxe dago. Jone Laspiur, mila esker benetan, eta zorte hon. Eskerrik asko. Bai, ikusten duzuen bezala, Jone Laspiurrek aprobetxatu du bere amua botatzeko, eta agian egunen batean horrelako zerbait ikusiko dugu. Eta amu politia ez du edo zein amu bota Moriartitarren gana, eskerrik asko Maialen. Jon, arratsaldeon berriz zurekin goaz, zuk norekin egin nahiko zenuke lana, Moriartitarrekin ez dakit, baina momentuz behintzat bi batzuek entzat egin behar duzu. Hori da
begira, eta gustora, Moriartyrekin ere gustora egingo nuke lan, eta norekin egingo nuke lan, adibidez, Arantza Sukalleja eta Lara Izagirrerekin, hemen aldamenean dauzkadala. Neskak, niri txoritxo bate kontatu dit, gaur zerbait aldarrikatzera zatoztela Euskal Zinemaren galan dira. Hori da, Euskal Zinema bera aldarrikatzera gatoz, eta egiten ari garen pelikulak, eta momentu ona Euskal Zinemarena. Eta momentu on horiek zifratan, kopurutan aldarrikatuko dituzue? Gitxi gora bera, bakoitza duka zati bat, bakoitzak aldarrikatuko du gauza bat, baina urten 38 pelikula egon dira zinemaldian, eta horrek zuzenean hitz egiten du denaz. Urduri, nola zueten lasai? Bueno, ondo. Urduri, bai. Pizka bai. Eszenatokia ez da nire leku... Fuertea. Bai, hori da. Bueno, baina hala ere, beharrezkoa da gaur Euskal Zinemaren galandian egingo duzuen papera, zelan ez, Euskal Zinema aldarrikatzeko. Aurten 28 lan, ez da gutxi, Lara? Asko da, uste dut ez dakite errekorra den, baina asko da bai. Bueno, asko da gaur hemen aldarrikatu behar duguna, eta asko dira hemendik pasatzen ari diren lagunak, fotokola erakutsi behar dizu. Jarraian begira hemen txekusten abil, nire alias, gure etxeko lagun bat, eskerrik asko, Lara eta Arantzazu, eskerrik asko, bertan agurtuko ditu Arantzazu eta Lara, eta une honetan ikusten era fotokoleko irudiak, Victoria Eugeniatik ari gara, zuzenean ari gatzaizkizu Euskal Zinemaren gala haundian. Hortxe gure lankide Nerea alias. Gero arte lagunok! Haupa Nerea zuere tartean, eta entzun duzu, 38 pelikula, euskal pelikula daude aurtengo zinemaldian, hoietako 25 EITBek lagunduak, eta 4 klasikoen atalean daudenak, oraintxe Jon López Barrenak aurkeztu dizkigunak. Jon, benetan ikaragarri eskertzen dizugu, batetik egiten duzuen lana, importantea delako, eta urtez urte horri argi ematen ari zaretelako, eta urrengoen zai geratuko gara. Bai jarraituko dugu pelikula zagarritzen zelantzari gabe. Lehenbizi hauek ikusiko ditugu, eta gero etorriko dira berriak. Eskerrik asko, eta ondo segin duzun arte. Eskerrik asko. Eta, Jon Elazpiur, ikusi dugu nola Maialenek Jon Elazpiur elkarrezketatu duen, Daniel? Jon Elazpiur besteak beste Karmele pelikulan ikusiko dugu. Ez dakit Karmeleri buruz trailerra ikusi duzun, zerbait irakurri duzun. Ez dakat gehiagia aipatzeko, baina badakat momentu pixka bat berezi bat Jon Elazpiurrekin, gainera bebai EITBek babestuta beste programa baten izan zen. Non aurkitu ginen kamerino baten, eta klar, nire kontatu zidaten aktore osa bat da, eta egon behar da pelikula honetan, eta fan nintzen beraren gana, zorionak, ez dakit zer, eta esan zidan, ezagutu gara ja 4 aldiz. Eta esare akordatzen. Berak esan zizun? Bai, Gara zure irratsaioren batean egon da edo? Ez dakit, baino antza ezagutuak gara, ez dakit nun, eta ninaz oso traketxa izenekin eta aurpegiekin gaur goixean benetan menperatu dut zeusa bizarela. Orduan ja, ez naiz ahaztu behar inoiz Jon Elazpiurretaz esan zidan begitara begira. Ez ahaztu gehiago nita. Noski, ezin zara berataz ahaztu, Daniel. Ez, mesedez ez. Así que pelikula ikusten egongo naiz. Noski, Amaia, zuk ikusi duzu, Karmele. Bai. Nola dago Jon Elazpiur pelikula horre? Jo, bagia zan, pelikula, bera dago oso potente, pertsonai oso indar askoko pertsonaia da, eta bera oso dago, bere lana ikaragarria da, eneko Sagardirekin batera bikotea paregabeak egiten dute lanean, eta gira esan gomendagarria, bai. Kasu honetan, Karmele pelikulak garbine karriko digu, berriz ere gure historiako, gure gerra zibilaren garaiko drama, maitasun historia bat, exilioa, joan, etorri, Euskal Herriko beste kapitulu bat pantailara ekarria. Bai, nik uste genero bat bihurtu dela, edo bihurtzen ari dela, eta normala da gainea, zeren eta orduan bizitako gerra zibil bat, eta barruan gertatu izana, ez da zorionez, ez dakit, beti egunero bizitzen noski, eta orduan 3 urte iraun zuen, eta gero handik etorri zana, eta beraz, merezi zuen hausnarketa egitea literarioa eta baita ere zineman, eta horregatik esan dut genero bat bihurtu dela, bai Espainia mailan, baita hemen ere, noski, eta gauza bera gertatzen ari da, edo gertatuko da, pensatzen dut, eta espero dut, etaren indarkeriarekin, eta baita ere, etaren indarkeriari emandako erantzunarekin, baita ere nik uste dut beste genero bat izango dela, eta orain hasi besterik egin ez dena, ezta? Eta beraz interesgarria beti, nik uste dut historia hor dago, pasata daude pasarte batzuk, baina hor eduki behar dugu buruan, eta batzutan, eta belaunaldi berriei batez ere, eta hori zuzenean, adibidez, gerra zibilan nik noski ez nuen ezagutu
eta baino etaren inguruan gertatu izan zen sufrimendu guztia bai, eta orduan baino belaunaldi berriei erakusteko eta jakinarazteko zer gertatu zen, tresna zinema da tresna oso ona, nolabait esateko erraza sartzen eta irudikatzen, eta beraz ongi dago. Eta hor dagoen aniztasuna nik uste dut islatzen dela oso ondo. Guazen Euskal Zinearen galako atari aurreko momentu hoietara, Maialen, arratsaldeon, norekin zaude? Patxi Bizkartekin zaude. Hementxe, bai, Xabi, ikusten duzun bezala, enago edonorekin, Patxi Bizkartekin nagolako, Patxi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Patxi, onbuaren itzala pelikularekin zabiltza zinemaldian, gaur itzal pixka bat bada kanpoan, ez da? Bai, itzala ona da, gauza ona da. Eta huri jare beharrezko izaten da gure lurraldia berde mantentzeko. Patxi, onbuaren itzala pelikula, Pedro Mari Otañoren biopiko hori, berari buruzko pelikula hori, zer moz doa, herri? Orain arte oso guztuak gaude, ja 67 emanaldin ditugu, gure auzolankidei, orain komertzialki ez dugu esenatu, hasiko geha urrian zeurozki, esenaldi komertzialekin, orain arte posi gaude. Oso posi, jendia mozen hau dateatzen da, salatikan, eta horrek asko esan nahi du. Eta zinemaldian ere bere txokoa izango du, onbuaren itzala? Bai, egongo geha, 25an, printzipien egongo geha, arratsaldeko 7etan, eta hurrengo egunean, antiguo berrin egongo geha. Eta zu berriz ere bertan izango zara, Patxi? Bai, 2etan egongo naiz, 2 emanalditan. Gero aparte ere, 26an bertan ere, geoklasikoetan botatzen dute aspaldinako 1 metro. Horre egongo naiz. Beraz, lanez lepo berriz ere, Patxi, zinemaldian? Lanez lepo berriz ere, zinemaldian? Bai, hala da, zinemaldiak galezen lana itxeko, eta horretan gade, promozionatu beharra da, gure lanak eta ona da. Nola paite lehio ederra da zinemaldia, gure filmak ikusteko, eta jende ezagutzeko nola behar, ezagutzen emateko ere, bai. Patxi, mila esker tartetxo hau guretzat hartzearen eta jarraitu zazu orain zure lagunekin. Mila esker zuei, onda izan. Patxi Bizkert ikusten duzu bezala, hementxe gurekin zinemaldian. Hortxe, zinemaldian Euskal Zinearen gala, zema sari, ari diren gaur banatzen. Egia da sari asko banatzen direla, baina Daniel, zure ustez, sari hauek garrantzitsua dira, beharrezkoak dira, bultzada saria, takileroena, Gido Irikonenaren saria, azkenean Euskal Herriko gure artistak saritzeko edo bultzatzeko modua da? Noski, esan nahi dut, artista ambito guztietan sari banaketa bai da pixka bat nire aitak oso modu sarkastiko baten esaten duen lan, beste aktore batzuk saritzen aktore lana egitea arren, baina bai da artea honesteko modu oso garrantzitsu bat, zezkenean bai kokatzen gaituela eskala internazional batean zinemaldia izugarri garrantzitsua da, eta kokatzen du Euskal Nortasuna, Euskal Nekoizpena eta Euskal Artea guztiz merezi duen terreno baten beste arte internazionalaren pare-pare. Orduan bai, izugarri garrantzitsua dela uste dut, eta bada artea lehenesteko oso modu polit bat, zeremonia honen barne, eta oparitzen digu momentu zoragarri hauek adibidez gure jendea eukitzea Victoria Eugenia Museuan aktorien atzetik, eta modu intimoagoan ezagutzea. Bai, zuk horri buruz ere zerbait badakizu, Daniel, eta glamurra, eta alfombrako, ez dakit, jantziak, eta estetika, eta nolari zara ikusten aurtengo zinemaldia? Bueno, badaude izugarrizko perfilak, oso look zoragarri batzuekin, espero euria ondo aguantatzea, oroar, badaude bai ikusi ditut horrela azkar hainbat aldarrikapen politiko, gehien bat Palestinako egoeraren, Palestinaren alde daudenak, zeudakazun txapa zoragarriaren bezala, eta oso importantea iruditzen zait horrelako gertakari importanteetan pertsonak bustitzea eta auto politikoak modu oso irekian egitea, eta moda bada bide bat justiziarentzat, bai maite dut moda. Eta aktoreak ere zerrenda horretara gehitu dira, bihar manifestazioa deituta dagoelako, eta Victoria Eugenia goaz berriz, Euskal Zinearen gala Jaun Andreok, oraintxe 6:23 minutu, une batetik bestera hasiko da, baina hasi aurretik, horrari gara, denak arrantzatzen, eta hortxe daukagu. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xabi, ez dago une honetan inor fotokolean, jarriko gara zuta bio? Bueno, baina hortxe ikusten ari gara, urko apalaza ikusten nabil hemendik, eta hemen nire inguruan, etorri hemen, kamerino hartan gaudela ematen du, Begira zenbat aurpegi esan, bi bazuek entzazu zenean ari gara. Arratsaldeon.
Bueno, eta begira nor dagoen narratzen. Nik ez dakit hau aktorea den, edo... Zaldian etorrian zara, Joseba. Bila eta sartai da guzti, antzekat behian. Bai, gaur igual denentzako kosinatzeko ardura izango dizu, Joseba? Arduratxetek eman, baino, inbiar baia, eta animatuko nauk, baki baiez. Etzeka kuido ikan. Joseba, argi dago, bi bazueken, txeka okeia badaukazula, doktore torri zago, behira, ze doktore torri den, bota eta guzti, baina norke eman dizu gomendio horra jantzita etortzeko? Bikotiak, bai. Eta txapela etzun nahi jarri, baino, hola jarri eta geho, zose falta. Eskatzen du, ez da? Outfit honek eskatzen. Bai. Saldian txapeli gabenok enterriko bala. Bueno, eta Joseba Arginaro gure etxeko sukaldari ezagunetako bat ere bai, bertan ezin falta. Ez, hemen txe, gonbidatu ziatek, eta goxatzea, ondo pasa, eta hemen, farandula neotea. Farandula. Izarru saina badago behintzat, eta goazen hemen, begira nor dugun hemen, parkatu. Bai, izan. Zuzenean ari gara bi bazuk entzat. Serio plantatan. Serio, itxuiten horra initzen arginan okin nahi zinen entrevistan zuten. Entzuten ari zinean. Bueno, zuzenean ari gara bi bazuek entzat. Eta zuk ere gaurkoa zuzenean bizi behar duzu. Zuk ere ezin zenuen hemen falta eso. Bueno, bai, iaia urtero etortzean zita bada, egu politxe inguruko ezagunak eta gremiko jendea ikusi agurtu, elkarren lanaz gozatzeko eta eskertzeko. Eta Euskal Zinemaren gala handi honek ere badu, aldarrikatzetik lehen Lara Izagirrerekin ere hizketan aritu gara, badugu horren beharra, ez da Euskal Zinema aldarrikatzeko beharra, zergaitik ez horrelako leku dotorietan. Bai, suerte aldarrikapen hori, gero eta gutxiago izaten nahi da, ze jendea konstiente da, Euskal Zinema ona dala eta kalitatezkoa dala, eta aldarrikapena beti egin behar da, zegie da, oaindik joera da, gehiago dau erderazko pelikulak ikustea, euskerazkok baino, eta Euskal Herri barrenean ere bai. Beraz, aldarrikapen hori egin behar da. Geroz eta gutxiagoa dala, bai, hori egia da. Bueno, Joseba, guk jarraituko dugu ekinean, guk jarraituko dugu zuekin gozatzen, zuen lanarekin gozatzen, eta bien bitartean zu ere gozatu gaurko gala handi honekin. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, Joseba. Eta lagunok, begira une honetan, begira, nor dagoen hor fotokolean ikusten ari gara, Etxepare Euskal Institutuko lagunak dira, hortartean Irene Larraza, gure aldetik hasita bigarrena, bera da Euskal Etxepareko zuzendaria, baina lagunok, begira nor dagoen hemen Rubia, dotore, orain fotokolean bakarrik geratzen ari dena, daunok Miren Arzaius da, bera, Guggenheimeko zuzendari berria, lagunok, hortxe, Parisetik orain dela hilabete gutxi etorri barri, momentu honetan Euskal Zinemaren gala haundira Victoria Eugeniara sartu berri, hortxe Isabel Octavio ere bai bertan da, gure lankidea, urko ia, miren agur bat bibazuek entza zuzenen ari gara. Kaixo. Pozik hemen egoteaz? Oso patzen. Pozik, zorionak eta ongi etorri txera. Eskerrik asko. Edarte, agur, hortxe, miren Arzaius, Guggenheimeko zuzendari berria. Hementxe, eta urko hortxe ikusten ari gara, une honetan fotokolera etorri berri, nabarmentzekoa da, urkok bezala nabarmentzekoa da, eta ezin errealitate horri bizkarra eman, aktore asko ikusten ari garela, genozidioari stop pegatinarekin, hortxe lagunekin elkartzen, Jon Olivares ere ikusten abil, Jon Plazaola, zenbat lagun pasa behar diren hemendik lagunok, tarteka joango gara zuei pasoa eskatzen, gero arte? Eskerrik asko, Jon, 23 minutu falta dira zazpiak izateko, eta esan da bezala, Euskal Zinearen gala hori astear dagoenez, pixkanaka denak gerturatzen ari dira, eta fotokolean ari zarete zuzenean ikusten. Aizue, zuek gertatu baltzaizue inoiz zinemaldian pelikula bat ikusi, sekzio ofizialeko pelikula bat ikusi, eta pelikula horrek zuek ikusi duzuenak urrezko maskorra irabaztea. Askotan entzuten dena da, niri etzait inoiz autokatzen, zuri amaia tokatuko zitzaizun behar bada? Nik urte batzuetan, ni normala juten naiz, eta pelikula asko ikuste ditut, eta urte askotan beti gertatu zait, irabazten duenak ez duela ikusi eta agian ia guztiak ikusi ditut. Orduan... Hori ere gertatu zait, niri alderantzuz gertatu zait askotan. Bai. Daniel? Niri ez dakit, igual oso gustu txarra daukadalako.
Bueno, askotan, pelikulak ere ez dituzu gustoagatik ere aukeratzen. Lehen batek esaten zian, nik nora joan behar duzut hartu, ikusiko ditut bi, baina ja ez zegoen sarrerarik. Orduan askotan zinemaldira joate hutsagatik ere bada, ezta? Ba, ni, bai batzutan, baina ni adibidez, aurreko galderari erantzuteko, esango dit, iaz jun nintzela zinemaldira filma bat ikustera, ez dakit 30 piko urte nintzela saltzen, zinemalditik, eta bingo. Eta bingo? Iaz, Tardes de Soledad. Wow. Tardes de Soledad ikusi nuen, eta asmatu bingo. egin zenuen bete-betean. Bai. Bueno, tarteka horrela gertatzen izan da. zen, eta bai, bueno, ez nuen uste gaina irabaziko zuenik, aukerarik izango zuenik, baina tira, bai, gertatu zitzaidan, berdin zitzaidan, irabazteak edo ez, osea. Baina kasualitate. Ni ez naiz horren mitomanoa alde horretatik. Bueno, Miren Arzalluz bat ikusi dugu lehen, orain Maialen Arzalluzen gana joan behar dugu. Maialen, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai arratsaldeon, eta berriz ere nago bakarrik, Jon Olivares daukadalako ondoan. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Jon, zer moduz doa zinemaldia? Oso ondo, konpromisoz beteta, baina gustora lagunak ikusi, pelikulak ikusi, euskal zinea ikusi. Konpromisoa ikusten dut, aldarrikapenekin ere baduzula, ze pegatina hor daramazu, baina ez pegatina bakarrik. Bai, zapia ere, uste dut aldarrikatzeko momentua dala, toki aproposa dala hau, eta ezin gara hortaz ahaztu, eta presente egon da 24 ordu. Festa ere bai, gero nik entzun dut Jon festarik badagoela, zuk zer diozu? Ba, egoten da, aurten ez dakit, egon izan da, aurten begongo da. Gainera guraldi honekin, aterpera jomeako gara. Guraldi honekin barru giro, ez da? Hori da, guztiz, bai. Ba, Jon, mila esker eta ongi pasa. Zuei. Eskerrik asko. Ikusten duzu bezala aktoreak ere badatoz, badoaz, eta gu arrantzan jarraitzen dugu. Jon, agurtu baino lehen. Ari gara denbo guztien horrela motxean. Euskat, lase hitz egin behar dugu orain. Konta iguzu, Maialen. Zer moduzko arratsaldeari zara pasatzen hor? Nola zaudete? Ze giro da hor inguruan? Ba, Xabi, egia esango dizut. Giroa aipatu duzu, eta hemen giroa badago. Hemen izugarrizko jendetza dago, gainera ikusten duzuen bezala, eta lehen esan dugu bezala, barrura sartu behar izan dugu, eta horrek esan nahi du, barruan agian pixka bat lasaixiago ibiltzen den jende guztia, hemen denok gaudela, pare bat gelatan, eta bat hartu, beste joaten da, bestearen gana joaten da, gelditu gabe, Xabi. Bai, Daniel Galdaerak zerbait esan nahi dizu zure soinekoari buruz. Ez egozu, Daniel, ez egozu. Maialen oso guapa zaude. Ea, Daniel, esan. Oso guapa zaude. Izan mesedez kontu handia ez irristatu euritan. Ez irristatzeko euritan. Eta Garbiña ere pozi dago diseinatzailea Tolosarra delako edo etxekoa delako bintzat, ez da? Bertakoa delako. Bai, aipatu dute, eta egia da oso guapa dagoela Maialen beti bezala, ez du horrelakorik behar, baina tira, gaur bereziki apainduta, eta azaldu dira, nik beti Tolosari ematen diot garrantzi handia, azaldu dira Tolosar, Irene Larraza azaldu da Joseba Usabiaga, batzu behintzat azaldu dira eta hor Tolosa beti, bai, baino bestela ere danak dia jende interesgarriak. Hortxe, Maialen, noiz hasiko da ekitaldia? Ba, 7:00 hasi behar zuen, baina egia esateko oraintxe bertan ziordu den ere ez dakit, badakite fotokola eta alfombra gorria pixkatxo bat berandutu egin dela, beraz pentsatu nezake agian pixkatxo bat berandutu egingo dela, baina laster izango da. 18 minutu falta dira 7 izateko, eta seguru aurkituko duzula tarte honetan beste bakarren bat guri elkarrizketa egiteko, edo elkarrizketa bat eskaintzeko, eta gogoratuko dugu Euskal Telebista gero eskainiko duela, ez? Bai, Euskal Telebistak eskainiko du, iluntzeko edo gaueko 10:04 Miluzeren ondoren 10:04 aurrera. Eta bai, egia esan, protagonista nagusietako batzuen zai gaude, badakizue beti onena amaierarako izaten dela, eta ea zinemira saria jasoko duten Telmo Esnal eta Asier Altuna harrapatzen ditugun. Berez, itzordua jarrita daukago, beraz, gelditu da. Etxe bezetarra gainera barruan gustora, egongo dira, horiek barruan egoten ohituta, ezta? Oso gustora etortzen direnean lehioak itxiko ditugu eta dena gustora, etxean bezala. Eskerrik asko Maialen, oso ondo. Oporretara joango gara beraiekin.
Bueno, ikusten duzu moduan gure euskal aktore gintzako, zinema gintzako aktoreak eta zuzendariak eta ekoizleak iristen ari dira. Gustatzen zaizue, Danel, zuei erreferenteak nola iristen dien ikustea, zuen idoloak, gustoko pertsonoiek nola iristen dien ikustea? Oso gauza humanizante bat da, lehen esan dudan bezala, eta haien gana hurbiltzea paperetik kanpo, eta de hecho badukat beste tontakari txiki bat esateko Jon Olivaresen inguruan, ze gaur izan behar naiz famatu ehiztaria. Eta nik Jon Olivares ezagutu nuen, nire monitorea izan zelako Arrasateko Gaztetxokoan. Baina da, barkatu? Jon Olivares. Bai, azkenean Maialenekin agertu dena. Bai, eta orduan, pixka bat txunditu zidan, ze galdu genuen kontaktua Gaztetxokora joateari utzi nionean. Eta batean aurkitu neban aktore famatu eta arrakastatxu bat zela, eta klaro, nik entzun dut Jon Olivares botatzen puzkar bat. Ni egonez como parrandan normalian kartetara jolasten edo normal Gaztetxokoan, eta orain registro honetan ikusti dizugarri txokatzen nahi dut berarekin egon, eta ikusia nola daian, hasi que kaixo musu bat hemendik jan. Lagunak egiten ari zara, Danel. Amaia, zu nor txunditu zaitu, aurtengo ze iritsierak txunditu zaitu? Noren iritsierak? Joskoaren dikan ez da iritsi. Jennifer Lawrence ikusten nahi. Jennifer Lawrence ikusten nahi. Ostialean jasoko du Donostia saria uste? Eske jazak ezagun honetan, bai, hori da. Bueno, ederki, Jon Gomez Garaizer kontatzen digu, nor fotokola edo Maialenen gana joango gara. Maialen Arzailuz, arratsaldeon berri, zean horekin zaudenean hor harrapatu duzun. Ikusten duzuen bezala, Jon Olivaresetik pasatu naiz Jon Plaza Olara, Jon arratsaldeon. Arratsaldeon, zemu zeate? Ondo, eta zu? Ondore, bai. Gaur lasai, gonbidatu bezala, eseri, zutitu, txaloin, diegarko lanak. Baina, Jon, egia esango izut, alfombra gorri batean nire lehen da biziko aldia dago, eta hau oso estresantea da, Jon. Nik izango da, agian nire lanetik okerren eramaten. Ia sendorik, nik pelikularen bat edo aurkeztu beharra, nire proiekturen bat edo aurkeztu beharra, edo aurkezde lanetan ibili beharra edo, latza egiten zait, ez? Pixkate figurazio lan horietara ohitzea edo, baina gaur Euskal Zinemaren gala da, orduan etorri beharra dago, lagundu beharra dago, eta hemen egon beharra dago, berez hemen gaude. Bueno, eta kide itxalo jo beharra dago, ezta? Hori da, merezi dut eta zenbat pelikula euskera zaurten, Euskal Zinema ematen du osasun ona daukala, ea aurrerantzean ere gehiago egiten diren, gero eta hobeto, eta hortara gatoz hori aldarrikatzera baita ere. Eta zuk zer duzu esku artean, Jon? Zerbait esan daiteke? Bueno, esan gauza asko esan daitezke, baina izan, holtza gainean daukatu bain lana batez ere, kamara aurrean eta ezer gutxi, oaingoz behintzat, baina Arizonarekin JFO gabiltza, udazkena... Ikusi nuen, Jon. Ikusi zenun da, zemuz? Wow, niri asko gustatu zitzaidan. Asko gozten ez, Maialen eskerrik asko, gure oso guztua gabiltza, eta nahiko lan badaukagu horrekin, eta aurreko ostegunean justo, aitaren aurrestrenaldia egin duen herrian bertan urretxun, horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Jende asko alde, ez? Ezagunak eta lagunak alde, baina baita ere, herriaren aurrean horrelako zerbait lehenengo aldiz egiteak suposatzen duen presio guzti horrekin. Baina oso gustora, azaroan estrenatuko dugu Lugaritzen, egun japeteta daukagu Lugaritz, gero Gasteiza jungo gea, Iruñara, Bilbora ere bai, eta gerokoak. Jon, eskerrik asko, eta orain alfombra gorriaren oianera askatuko zaitut. Eskerrik asko, bai, zenbat lehoi aurkitzen juten biden. Ongi zan. Bai, berdin, aio. Entzun duzu ezer dioen, alfombra gorria estresante ere badela, Xabi, urrengoan zu etorriko zara. Osondo, eskerrik asko Jon eta Maialen, eta estres horren erdian, beste Jon bat ere badabil, igeri, Jon Gomez Garai, arratsaldeon. Arratsaldeon, begira nor dagoen une honetan alfombra gorrian, Paul Urkijo eta Erika Olaizola daude une honetan kameren aurrean, eta lin guztietako eta publiko guztientzako aktoreak ere begira nortzuk ditudan oman barkatu, irukote, nahi asu eta eritz irabazi arteko aktoreak besteak beste, zuek ere hemen, nola ez ba? Guztua, beste urte batez. Euskal Zinemaren gala haundian, oraindik asko daude hemen ibilbide luzea dutenak, beste batzuk orain dela urte gutxitxoago hasitakoak, baina denak elkarrekin saltzan egotea zoragarri izan behar da, ezta? Guretzat gore bada hemen egotea ez, azkenean ikusten ditugu trajektoria handiko aktoreak eta bestelako artistak, eta guretzat plazerra.
jakin daiteke orain pixkate txaskarri apuro, bakizu zuzenean gaudela, eta hauek ez dira albistegiak, konta idazue, non hartu duzue jantzia, edo nola erabaki duzue, zer jantzi, konta idazue, nola erabaki duzue hori? Ni bilin nintzen jantzi baten bila, denbora pila baten, eskatzen un txikian eukan ezagiz, eta azkenean nera ama diseinatzaia eta berakin dit. Zure amak esan duzu? Hau da, amonak egindako perlen koiare bat, josin dit, traje zar bat, tamainan jarri eta fleko batzuk gehitu eta... Bueno, txika, zuen parantza, osea, benetan, zua nabaritzen hemen inguruan, nahi aritz sentitzen dut, baina ja, zuaren azalpenen ostean, norko betu dezake gaur janskera, ezta? Bueno, tira, egun askotan egoten dira batzuk pentsatzen, beste batzuk, zer jantzi ulea nola eraman, nik horretan ez dakat erremedio handirik, baina tira, eske gaur hemen purpurina somatzen da, ezta? Bai, kriston purpurina pila, ez dakit, baina, azkenean bakoitza dauka bere eskubidean edan bezala etortzeko, orduan bakoitzak erabakitza bezala etorri, eta azkenean, baino ez, ondo ditxuia da. Bueno, irukote, 10 minutu eskas falta dira gaurko Euskal Zinemaren gala handia hemen Victoria Eugenian hasteko. Guk agurtu behar zaitu, gainera hasi aurretik ere baten bat ibili da izekaka. Ezta, venga, guazen barrura. Irukote, eskerrik asko, eta gero arte, irukote, Maialen hortik ere beste alde batean dago, ez dakit Maialen norekin zauden, konta iguizu. Nik esango dizu, Jon, eskerrik asko, Maialen Arzaiuz orain Paul Urkijorekin dago, ez da, Maialen? Gaua iritsi alda, Maialen. Bai, zuzenean gaua oraindik ez da iritsi, baina Paul Urkijo iritsi da, Paul, arratsaldeon. Arratsaldeon. Paul, gaur lanera etorri zara, gozatzera etorri zara? Gozatzera lanetik nator, lanetik berri nator, gaua justu amaitzen gabiltza, eta korrikan etorri naiz. Orduan, oraindik ez duzute amaitu? Laizter estrenatu behar duzu, Bardurak, azkeneko ukitu txikiak. Noiz ikusiko dugu zehazki? Sitxesen aurkeztu behar duzu ala? Hori da, estrenaldia, mundiala izango da Sitxesen, urriak 11, eta gero Euskal Herrian urriak 31 Donostiko beldurrezko astean, Urtsalean. Ikusten dudana da, orain udazkenean desente pelikula izango ditugula euskaraz, Karmele izango dugu euskaraz, Maspalomas ere bai, eta Gaua ere bai. Bai, aurten zinema euskalduna oparoa izan dugu, nik uste. Polita ikustea, urteetan zehar konden apostu eta lanari esker, holako panorama daukagu eta ospatzeko da. Paul, ospatuko dugu, baina lan egin ere bai jarraitu zazute lanean, mesedez. Bai, mesez. Mil esker, Paul, segi lasai, eskerrik asko. Ikusten duzuen bezala, euskal egileak eta zuzendariak euskaraz lan egiteko prest daude. Eta Maialen, oraintxe ikusten ditugu irudi batean, haupatxe besteko gure zuzendari handiak, gaur zinemira saria jasoko dutenak, Asier Altuna eta Telmo Esnal, hor inguruan dituzu. Hemen datoz. Beraz, bai, hortxe datozkizu, hortxe inguruan izango dituzu. Bueno, datozkidan oraindik ez dakit, baina ikusi egiten ditut, agian oraindik bide pixka bat beharko duten ereganaino etortzeko, badakizu hemen gainera enaizela bakarra, baina konpromiso hartuta daukagu, beraz, atetik sartu dira. Beraz, berehala onera etorriko dira. Ondoan hartzen dituzunean deituko diguzu. Ados, eskerrik asko. Oraintxe bertan. Haupa, Maialen, zinemira saria jasoko dute, esan dezagun ibilbideari, ez da, Maia, ibilbide handiko bi zine zuzendari, bi zinemagile ditugu, Asier Altuna eta Telmo Esnal, sari importantea bere gaur jasoko dutena. Bai, ala da, eta gainera, niri asko gustatzen zait ikustea nola zinemagileak taldeka, jartzen diren, Asier Altuna, Telmo Esnal, hor ikusi ditugu bikote bezala, Mori Artitarrak, batzutan bikotean edo hirukote bezala, eta nik uste hori ere euskal kulturaren zerbait dio, azkenean taldean edo taldeko lan hori egitea gustatzen zaigularen seinale dela uste dut. Taldean lan egitea beti ez da erraza izaten, Garbine? Hor ere gauzak ondo idatzita eta ondo esplikatuta egin beharko dira, ez da? Bai, behar da
olako harreman profesionala mantentzeko luzean behar da noski arreta eta zaintza. Zainduin behar da harreman hori eta, bueno, kasu hauetan arrakastatxoak izaten ari dira eta nik uste dut errezagoa dela. Okerrago edo zailago izango litzateke baldin eta porrotak eta egongo balira tartean, ez da? Baina alere bai, ez da erreza. Gertatzen dena da bakarrik egitea ere, lan egitea eta arrakasta izatea ere hori ere, ez dala erraza. Ez dakit, kasu hauetan zergatikan egiten da horrela, bueno, kasua da gauzak aurrera doazela eta ondo inda. Ongi, aurrera doana da fotokola, esan dugu bi artista handi horiek zinemira jasoko duten noiek hortxe Maialenen ondoan izateko zoriantze duela. Maialen, ondoan dauzkazu, arratsaldeon, hortxe dituzu hor. Bai, harrapatu ditut Asier Altuna eta Telmo Esnal, arratsaldeon eta zorionak. Ni eskerrik asko. Asier, zinemira saria jasoko duzue gaur, orain dela 20 urte Aupa Etxebeste aurkeztu zenuten zuzendari berriak, sailean. Urteak ez dira alperri pasatzen. Ez, ordutik. Asko gertzea. Zen egin zurik esatea. Bai, denbora pasau da, baina, politxa dago goratxea, bai, nola seginan, eta ze bide indogun azkenia, ez gu bakarrik, lantalde, han 92. Hamarkadan tekniko bezala hasi ginen elkarrekin lan egiten jende multzo bat, eta de repente heldutasun punto batera iritsea, ahi gala pelikula asko ikusten eta egiten eta proposatzen, eta celebratzeko modukoa da, politxa da. Telmo, zinemira sariak zer esan nahi du zuretzat? Errekonozimendu bat, bai guri eta gure atzean dagoen jende guztiari, hasierrik esan duen bezala, azkenean zinea da, gure zuzendari, guk dugu proposamena ze kontatu, baina atzetik jende asko dago, eta gu famili txiki bat bezala sortu dugu, eta pixkat, konpartitu horiekin, lantaldeari eskerra bat. Eta Asier, Aupa Etxebeste zergatik izan zen hain garrantzitsua? Nik uste dute urte desente, 10 urte zegoelako desertu batean ginen euskarazko zinemagintzan, eta nik uste dut baitxa, hori zetorrelako generazio berri bat, belaunaldi berri bat, izala pixkat tekniko bezala lan egiten, aktoreak ere zeuden, goguakin pelikuletan parte hartzeko, eta gero, publikoa gero nik uste bat zeukala gozia, euskarazko pelikulak ikusteko goze hori, eta hor, Telmo, eta agian, jendeak gogozuen barre egiteko ere? Nik uste, Aupa Etxebesteen arrakasta hori zandala, barrea, askotan ni pentsatzen, ez genuela hain beste ainoko komedia jendeak hartu duen bezala, gure baita, baina jendea batez ez zeukan gogoan ikuste euskaraz ikusteko zinea, Eta gu suerte auki ginen, izaten hor, lehenak, zerbait idatzita genuena, baina euskaraz. Eta gaurko hitzaldia idatzita daukazute, Asier? Ni bentsat gustatzen galde eukitzia idatzita, nahiz eta gero igual ez da erabiliko, baina, ondo etortze da, ez da erresa, Gauza bat egingo dugu, bikote zuek brinkola ere egin duzu elkarrekin, niri asko gustatzen zait orduan, proposamen bat egingo dizuet, bihar zergatik etzarete etortzen gure saiora lasai elkarrezketa itera, eta egiten duten bezala zein dago alde? Zein dago alde eta zein dago kontra, alde zaudete? Guk horri beti. Beti gorri. Telmo Esnal eta Asier Altuna, mila esker eta zorionak eta zorte hon orain. Eskerrik asko. Zurei. Ikusten duzuen bezala, biharko gonbidatuak ere baitugu, hementxe, agur, bi artista haundi gurean izango dira bihar. Pentsatzen dugu, beraiek dira gaurko protagonista nagusienetakoak gala horretan, hoiek iritsi bali madira gala astear egongo da, oraindik falta dira batzuk, Maialen? Egia esateko faltako dira, badakizu puntualitatea ez dela denon puntu fuertea izaten, baina txirrina ere entzun dugu. Beraz, txirrina entzun dugunerako pentsatzen dut, jendea barrura sartzen ariko dela dagoeneko, eta lasaitu da hor kanpoko egongelako giro hori, beraz, laizzer hasiko da gala. Ederki, Maialen, kontatuko diguzu, eskerrik asko, ondo segi.
Daniel, aipatu dute, ez da? Asier Altunak esan du parre egiteko beharra, ez da? Parre egiteko beharra bazegoela, eta berba dau patxe beste hor ere kokatu behar dela. Zuk adibidez, ze bilatzen duzu zinera joaten zarenean edo pelikulak ikusi nahi duzuna? Ze genero maite duzu? Maite dut asko komedia. Nire pelikula kutsunenak badira komedia bereziki igual umeentzako komedia inkluso, baina bai, gustatzen zait zinema oso samurra, ez dut bat ere gustoko beldurrezko zinema, beldurra ematen baitit. Eta, bai, uste dut patxe beste oso gauza fundamental bat izan zela, eta gero bai, kakotxak, humorista naizen enean, gustatzen zait beti bultzatzen denean euskal komediaren muga. Ze badago erronka bat komediaren arloan egiteko. Baina euskara noski dela barregarra, baina barrez lertzeko morukua. Así que bai da oso gauza importante bat, eta izugarri pozten nau oraindik ere lehen eta balioesteak. Beste jauzi txiki bat egingo dugu, 2 minutu, ontxe minutu bat falta da arratsaldeko zazpiak jotzeko, Jon Gomez Garai badakigu hortzaudela, eta badakigu ere, behar bada bakarri xamarre egongo zara, ze gehienak honezkero zure aurretik pasako ziren, eta barruan egongo dira, ezta? Duda gabe, Xabi, ikusten zu, orain fotokolean gu egoteko moduan dago fotokola. Ikusten nahi zarete, lehenara gutxi dizuegu moduan, lankide pila bat egon dirala, ikusi, orain, ze utxik, behira, hortxe Jon eta konpainia, gazteako lagunak, aparratxaldeon, eta ikusten nahi zarete dagoeneko gure lankideak, kazetariak, Victoria Eugeniako eskilaretatik behera aktore guztiak eta bertara etorri diren publikoko guztiak barruan daudelako. 2. txirrina entzun dugu, eta horrek esan nahi du, 3. txirrina entzuten dugunean, Euskal Zinemaren gala haundia astera doala. Beraz, guk hemendik agur esan behar dizuegu, Victoria Eugeniatik hala ere, Xabi ondo ikusten moduzue, gero beste kukutxo bat egingo dizuegu, zinemaldiko beste txoko emblematiko batetik. Gero arte. Oso ondo, ederki, bazai geratuko gara. Eskerrik asko, Jon, eta Maialen Artzailuz, zuk ere zer egin behar diguzu? Agur egin behar diguzu, ala beste txoko bat erakutsi behar diguzu, ala zer? Bueno, ze nahi duzu egitea, Xabi? Neregatik plana izango nuke, bakizu hemen inguruan badagola izozki bat jatea, badago ondartzara joatea gian ez, baina planak badaude, baina zu ze proposatzen didazu? Nik proposatzen dizuana da etortzea, eta hemen aurrean guri horrelako paseotxo bat egitea, horrela nik uste dut denok gustora ikusiko zaitugula aurrez aurre. Bueno, pentsatuko dut, zuk itxaron pixka bat eta agian agertuko naiz, agian. Bueno, 8 laurden gutxi baino lehen, Euraldia baino lehen etorri, Berrogeita bas minutu euskazu. Egon zai, segituan iritsiko naiz. Berrogeita minutu euskazu. Ados, bikain. Oso ondo, eskerrik asko. Bikain. Orain arte. Bueno, Euskal Zinearen gala, hortxe, Victoria Eugenian. Pelikula klasikoa buruz hitz egin dugu lehen, ezta? Hemen izan dugu Euskal Filmotekako zahar berritzeko arduraduna. 16. nahi danez aipatu dugu, eta Garbine, zu gainera esan duzu ondo gogoratzen duzula pelikula hori, eta hor adibidez pelikula hori grabatu zen lokalizazio desberdinak izan zituen, baina izan zuen Urretxuko taberna oso ezagun bat lokalizazio bezala, eta taberna horretan izan da Izaskun Moiano gure lankidea, eta okerrez palimanaiz hori ikusiko dugu, ezta? Taberna horretako arduradunarekin hitz egin du Izaskun Moianok. Kaixo, Fina, egunon. Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso ondo. Bai, Zumarragan gaude, baina Urretxun egon zen taberna bati buruz egiteko da, ze taberna hori zure familikoa izan zen. Hala da. Zuk bertan lan egin zenuen gaztetan. Bai, 20 urtera arte. Movimentu handia zegoen. Momentu batean zuk Donostira alde egin zenuen lan egitera, zeinen munduan sartu zinen? Taberna baten oso kultur jende asko egoten ginen, eta han esan zidan, Angel Amigok, esan zidan, badakizu makinan idazten, ze pelikula bat egitera goa Segoviako iesa, eta esan nion, bai, ez daukan idearik ere, olibeti bat erosi nuen, eta martxan hortik hasi nintzen. Pelikularen bat edo beste, zuk proposatu zenuen zure familiko tabernan egitea? Nik irakurri nuenen esan nion handuri, gure taberna horrelakoa da, gidoikoa bezalakoa da. Apustu bat zegoen, mostrador gainetik salto, tripa gainera, eta ia zemat salto aguantauko zituen bizirik. Sekuentzio hori eta beste batzuk egin ziren Isabelen.
oroitzapen polita duzu, ze zoritxarrez, 82an, taberna erre egin zen. Zian urretxuko festa gainea, eta egoten dia karrozak hemen. Eta nik neon kamarakin grabatzen goiko pixutik. Jetxinitzan taberna bateria gabe gelditu nitzelako, ez naiz gogoratzen. Eta dana sua zeon, dana errezan, edifizio osoa. Pena handia emango zizuen. Bai. Gaur egun Bar Isabel hori ikusteko aukera daukagu, zinemaldian, berreskuratu dituzten pelikula batzuen bidez. Ez dakit aukera izan duzu joateko edo behintzat gogoa piztu zaizun. Bai, klaro, ditzela gainea, berriztatuta ikusteak postuko nau. Eta gero gainea, 3 zuzendariak ez ditut ikusi 40 urtetan. Eta itzelesko posta dauket eurekin egoteko. Taberna mundutik zinema mundura salto egin zenuen emakumea izan zinen. Garai hartan, azken finean produkzio lan horretan emakume askorik ez zegoen. Gaur egun ikusita nola dagoen euskal zinema, esango dugu pelikula horiek pixka bat trampolin moduko bat izan direla bai emakumeentzat eta bai gaur egungo euskal zinema gintzarentzat. Dudaik gabe. Nik usten den lehen arazo bat zegoela Euskal Herrin teknikoike gutxi genduen. Eta emakume gutxigo gainea. Madrileko komentatzen ziaten Ester Gartzia oroizaria eman diotena. Eta biok ginela lehengo emakumea produzioan. Finaian, urrengo zinemira saria edo urrengo Donostia saria zuretzat izan daiteke. Ni azken urteetan dordokak eta zigueñak egiten duen egin nuen. Bueltatu nintzen umea eukitzea jaioterri ingurura eta ordun hori aparte utzi nuen. Fina eskerrik asko, gurekin izatearren, eta disfrutatu zure bihotze arain gordeta duzun Bar Isabel hori berriz ikusteko aukera. Bai, eskerrik asko bihotzez. Mila esker. Ikaskun eta Fina eskerrik asko bai, itzalean geratutako beste emakume baten bizitza, hortxe argitara atera nahi izan dugu. Eta hasi da, Euskal Zinearen gala, hasi da dagoeneko, eta aurrerantzean, zuzeneko konexioak egingo ditugu, sariak, badakizu, sari pila bat banatuko direla gaur arratsalde honetan, iluntze honetan zehar, saridun horiekin zuzenean konexioak egiteko helburua daukagu, baina momentu zinema, albo batera utziko dugu beraz, Amaia, eskerrik asko benetan etortzeagatik, eta ostiralean, bertatik Donostian Zurriolatik egingo dugu saioa zuzena eta bertan gurekin izango zara, eskerrik asko. Eta ostiralera arte. Vale, berdin. Eskerrik asko. Ondo segi. Eta orain Maider Eguesena jo behar dugu, ze izan ere aldatuko dugu kolorea. Alfombra gorritik berdera pasako gara, alfombra berdera egingo dugu salto, eta